lehen ere beti ondek hemen zahatia beti izen dek, baina, bueno, yo soy un poco así paranoico. Pentsaude beti pentsaude hau itxasua bezala zala. Osa, olatua etortzen danean da, dices, pues bueno, en ese plan me lo tomé. Esaten bezala, bueno, olatua dator, da batzuek juten dira itxasora olatua bentzutia, eta relajamiento bezala izaten da. Ni pentsatzen nagoan, olaixe zala. Un relaz, tomármelo filosóficamente relaz betela. Baina hain dela urte bete, batxeak ipini ziren hemen. Batxe batzuek, da Kristo ja borunda da, ja, no era el relaz, era la marejada gruesa, esaten bezala. Da pentsan nagoan, zeo asmo behar dut. Hasi nintzen, ipintzen, bi hiru kartel, eskazak ipini nagoan, oin dela urte bete, txiki batzuek, zahatianaren kontra, kartela, ba. Ezian, azientian kontra ezien, bakarrik zahatian kontra, baina bideoekuak gendu inzien kartela. Desaparezion, seguramente bideoekuak zarautzen zauke kartelak. Bueno, ya que geho, azientia hasi nintzen erretragoa atatzen eta eure bihaltzen beti, konboketa bat. Da nik esaten nagoan beti, zahatian kontua, eta ero egin zauen, batxi honek konpondu, más o menos konpondu, da esan ziren jaz gauzia soluzionetau zauela. Ja, ez hau, que no había accidente, esan ziren. Baina, ikusten hau banik, ez ala hori hola, hori gezurra zala, eta galdetu nion abez, zela kontrastau zaben hori, ezien ezak galdetu. Jak ezien kasu itxen, nik bialtzen hauan korreua da enbiar, oza, pesau bezala. Da zien, ezer esaten, esan hau, bueno, udaletxea joan behar naiz. Junitxan, agostotik gona, segi, da nik kasu. Da baten, esaten hau, hau zeo zin behar dut, porque ez die kasu itxen, da hau berdin segitzen dut, da hau kriston zahatia dut, porque hau gozuko postetan azten dut zahatia. Zuten da, brun konstante. Zeo zin behar dut. Da, oyendo una vez música, el opus 10 de Chopin, número 3, el movimiento número 3, ahora entzuten pentsan hauan, bai, ahora más o menos dek, bare azten da, geho ekaitza izeten da, da geho bare, ez da hauan, holako txezo ze inbiatet. Abesti hori entzuten, el opus 10 de Chopin, pentsan hauan, hau bare badixe, inbiar dago, inkretxendo, ekaitza sortu behar dut. Da, zan hau, gizazi, baina. Ja, que azienten borda daur, hortxe daka, porque ja jendia ikusiko deu, da hemen folioia montauko da. Osa, hau da ekaitza, netza bezala. Da, azin nintzat, hori ipintzen da, poliki, bueno, azientia konta, oin arte. Osa, pasatzen da askotan, azientia dagoenean, jendia galdetu itxen diot, bizkor dizeno ez, da esaten dira ez. Ez da horren problemia. Gaina, ikusitza dakela kartela, da horretik frena huitzen dugu, baina ere azientia ikusten dago. Nik eskatzen dek, panelak zer zela esaten dira zen. Bai, pantalla akustikoa. Pantalla akustikoa ipintzia hemen. Hoixe, nik ez dek gauza gehiago eskatzen. Baina, klaro, nik badakixat bakarri bizi naizela hemen, beste bat etxea da, bi etxeteatik gasto mordu da eguntzat ez dira zer ibiliko. Pentsatzen denik, bueno, pentsau. Baina niz egingo dek hori lortu arte. Azientia dek beste gauza bat, nire importantiena hori itxia. Ez dut emoten bildurra hemen zure etxe gainera edo etxe terrenuetara kamioi bat jauztia? Karo ematen dira bildurra. Horrek, arbol horrek, nire aitxasana sartu zauan, horren bildurrez sakalako. Porque kamioia eta kotxe jautzen ziren, eta bildurrekin, arbol horrek bizioa, frenatzeko. Osea, ez da lehenengo aldiz nik, salto inditela, azientia bat amate laguntzia, o kotxia gelditzia, ertzaina etorri baino lehen, oin bastante bizkor etortzen dira, ertzaina eta bideko da, lehen ezaguan lehen beste. Hori askotan indenik, askotan. Da baitxa, batzuk eriutako eta kamioa jauzitxar eta gure etxea etorri, amak, primeros auxiliozko kurakin da dana, eta telefonua eta horre dana, hau zen da, como tienda de campaña. Lortzen dute, ni segingo dela, nik esakatzen zer galtzeko, eta baina zikio, ez da nereza bakarrikan. Bai langileak, bai ertzaina, bai jende dan hemen lanien dabiena, arriskua da. Da, eurak esan dien eurak ere arriskua da. Eta ez da neratik aparrikan da jendian zetera, ez eso. Y a los gerentes de Bidegue que escuchen el Opus 10 número 3, movimiento número 3. Mira, no te pito ojo.